Ongi etorri berriz ere gure seriera. Dakizuen bezala, hemen garapen iraunkortasunari buruzko helburuei buruz hitz egingo dugu. Gaur, hiri plangintza iraunkortasunari buruz jardungo duen 11. helburuaren buruan zentratuko gara. Eta horretarako, guztia zehatz mehatz herri buruz doan azalduko digun gure kazetari onena dugu herri batean. Eskerrik asko, Leire. Hiri plangintza iraunkorra gizakiaren ikintzen eragina ekosistemetan minimizatzea eta hiritarren bizitza estiloa hobetzea du helburu. Horretarako, hainbat arau eta teknika garatuta, hiri azalerak diseinatzeko. Horien kontserbazioa eta eraldaketa arautzeko zentratzen direnak. Gainera, arau horiek kontuan hartzen dute etorkizuneko erabakiek hala hirietan, nola herrietan izan dezaketen eragina. Hiri plangintza jasangarriak bere helburuak bete ditzan, fase zehatz batzuk jarraitu behar ditu. Zehazki esanda, 5 hauek izango dira. 1. Hasierako egoera ebaluatu. 2. Hiriaren garapenaren helburuak argi definitu. 3. Egin nahi den proiektuaren deskribapena eta simulazioa egin. 4. Agertu daitezkeen arazoak detektatu eta horiek ekiditeko alternatibak pentsatu. 5. Hiriaren garapen iraunkorra hasieratu. Hiri plangintza iraunkorrak hainbat onura ekartzen ditu. Adibidez, ekonomia hobetzen du. Hiritarren bizi kalitatea ere hobetzen du. Ingurumena zaintzen du. Eta baita, hirian sortu daitezkeen arazoen kontrol baten aurreikuspen eta prebentzioak eskuragarri jartzen ditu. Beno, hau litzateke dena. Eskerrik asko gure bideoa ikusteagatik eta espero dugu gaur emandako informazioa erabilgarria izana. Hurrengora arte. Agur! Created using Powtoon.